Bertsolaririk gabe, hemen dian egin ditugun, azki ezaguna Donosti inguruan, Gaztelu mendia nahiak, eta gaia jarriko diogu erreza. Kompromisoa, ez bertsolariena, guztiona baizik, kompromisoari bina bertso, mesedez. Bukatu, zala dioten, ala erakutsi ziguten, baino dudan naiz, batzuk oraindik, gerran nahiote gaituzten, eskubitara aizen bat izen, ote ditugu ikusten, eurako mentzen ari gera gaur, ez ditugulako azten, zauri batzuek denborak ere, ez dituelako isten, ez dituelako isten. 380 izen, pasarte odoltsu baten, hainbesteraino maitatu arren, bihurtuak oroitzapen, batzuk naiz eta gaur historian, lurperatuta dauzkaten, segi nahi dugu iraganetik, orainera eramaten, izanak enduzieten baina, izenak izan ditzaten, izenak izan ditzaten.